Ezin dut gehiago. Urtu beharrean dago. Bani txaketa jarriko dut. Ze korrentea dago piramide artean. Bai, eguraldia ez da berdina emakumeentzat eta gizonentzat. Horregatik, ETB-k aurkezten du... Eguraldia emakumeentzat eta gizonentzat. Bihar, 23 gradukoa izango da temperaturarik baxuena. Beraz, hotza. Horregaitik kontu zibili hegoaldean, jantzi ondoan gorazko lepokoa, eta txamarra beltza. Badakizue beltzak, beroa erakartzen duela. Bihar, 18 graduko izango da bataz besteko temperatura. Bai, bero bolada ikaragarria dator. Erne kantauri isurian eta iparraldean, izerdi alerta iragarri dute. Hau ikusita Eusko Jaurlaritzak, galtzamotzak eta piratak jantzteko aholkatu du. Naiz eta gure ollo hanka zuriekin barregarri geratzeko arriskua egon. Kantauri isurian, 20 gradu izango ditugu. Alerta laranja, beraz, eta izotz arriskua itsasertzeko terrazetan. Haize boladak zar daitezke azpialdetik, erne ba, panti lodiak jantzi. Iparralden eta Araban, 19 gradu. Lotu ondo forru polarra eta eman Espainetan kakaoa. Honena, etxeko epelean geratzea. Butanuzko estufa ondoan. Araba, hegoaldean temperatura beroa, 22 gradukoa. Beraz bakizue, Orduñatik ber eta Bizkaia hegoaldean, zerbeza botila beti eskura. Nafarroan, hartu 5 litroko garagardo upeltzarra, ez deshidratatzeko. Alerta gorria Euskal Herrian, 24 gradu. Jantzi zuen umeari. Hiru txamarra, lepokoa, bi galtzer dipare eta katiuskak. 24 gradu ez dira txantxetakoak. Pulmonia ardezak, eh?